Bilboko Alde Zaharreko zazpikatu gaztetxeak 12. urteurrena ospatzen ari da aste honetan. 2007tik ona aldaketa sakonak jaso ditu lantaldeak eta horrekin batera gaztetxeak. Eta aste osoan zehar aldaketa horiek islatuna izan dituzte egitarau zabal batean. Denetarik antolatu dutela diote gaztetxeko kideek, adin guztietarako eta jaia zarago eztabaidarako tartea zabaltzeko helburu argia dute. Urte oso baten lana astebetean laburbilduko du ospakizunak. Guretzako 12. urteurrena da, apurrat 10. urteurrena eta gero hasi ginen berplanteatzen nola funtzionatu gaztetxeak, asanbladak eman zuen aldaketa sakon bat, guztiz aldatu zen, orduan hasi ginen planteamendu berri bat egiten, funtzionatzeko era berri bat, eta azken finean urte urrenetan erakusten dugu apur bat, nola eman den aldaketa hori, eta guk demostratzen diogu ere gure buruari gai garela aurrera eramateko gaztetxe bat. Ez dugunez nahi soilik izatea juerga kontu bat, urtero planteatzen dugu astean zehar mainguruak, hitzaldiak, tailerrak edo lan zerbait serioagoa izango dugu, eta gero bai ostegunetik aurrera planteatzen dira kontzertuak, edo ostegunean antzerkiak daude ere, eta hori apurua denetarik eskaintzeko, ez izateko bakarrik juerga kontu bat. Bai, batez ere askotan gertatu da, jende askok ikusten duela adibidez badela bakarrik kontzertu gune bat, eta ez da hori. Eta gu benetan izlatatu nahi dugu, gogoak daukagula bai pilpilean badauden arazoak, osatzerako astelehenean eman zen fascismoaren godakadaren ikuspuntua, eta horrelako gai interesatu horiek bermatu nahi ditugu, eta horretarako beti ukitzen dugu Izarko esan duen moduan, behintzat 3 egun hauek eukitea erreflexiorako tarte hori. Nik ikustu dut urteurrena badela, urtean zehar egin dugunaren laburpentxo bat bezala. Orduan, jendea badator, nik nire ikuspuntutik ikuste dut jendeak baloratzen duela horrelako gaztetzak daukan horrelako jokabidea. Gaztetxea auzoari lotuta dagoela deritzote eta hori dela bizirauteko gakorik garrantzitsuena. Auzoaren elkartasunak gaztetxea indartzen duela argi dute, baina halaber Alde Zaharrak bizi duen errealitatearekiko kritiko agertzen dira. Azken finean danak gaude lotuta. Taberna bat balitz eta taberna hori ere itziko balute arrazoi etikorik barik, joango ginateke ere bere kontra badelako esparru sozial bat guztiontzat, gaztetxa gauza bera edo nahi duzun beste, edo ikastola bat egiten badigute, gu beti ikusten dugu auzoaren zati bat dela. Naiz eta guztiontzako gustukoa ez izan, ala ez, baina badak gune bat. Gainera gune ireki bat guztiontzako, doakoa, nahi duenak bere proiektua bideratzeko leku bat, leku autogestionatu bat. Auzoa pozik badago gaztetxarekin, batez nik uste dut hori dela sustrai sendoena, bai babesa lortzeko eta. Nik uste dut azken finean, Alde Zaharreko jendea badela arrisku bat egonda kontziente izango dela babesa eman behar dio. Hainbat kolektibo daude ere zazpikaturekin harremana daukaten, hor da zuk badakizu Alde Zaharretik edo Alde Zaharretik kanpo ere babesa bilatu dezakezuela, bai Bilbo maila, edo hartik kanpoa. Nik ala ere komentatuko nuke, komentatuko nuke gaur egun Alde Zaharraren egoera dela nahiko aldatu da bastante azkenengo urteetan, nahiko delikatua izango nuke dela, hori turistifikazioaren rollo guztia, multinazionalak, ezakizer horrek eragiten da apur bat auzo hau izatea auzo bat de paso, edo esango dugu pasatzen da pilo bat jende, de compras edo kontsumitzera edo ezakizer, baina hori, jende askori benetan ez zaio inporta auzoan gertatzen ari denak, eta auzoan gertatzen ari den horren baitan dago gaztetxea.
Kijera, Marabillas, Kukutza... Gaztetxeek eduki ditzaketen arazoez kontziente dira zazpikatuko gazteak, eta beti adi egon behar dutela azpimarratzen dute. Gainera, naiz eta hurbiletik ez duten bizitzen, Euskal Herri osoko gaztetxeen arriskuek nolabait kalte egiten dietela diote. Arazoak egon dira eta arazoak egongo dira, osea, Julenek aipatu duen bezala, eta orain beste gaztetxe, osea, bueno, adibidez ere Donostiko Kijera gaztetxea desalojo arriskuan dago, eta gaztetxeak beti egon behar gara pendiente horretaz. Beti eukiko dute arrazoiren bat desalojatzeko minimoena bada ere, eta are gehiago orain gertatzen ari den bezala hauteskunde garaia. Azken finean esango nuke, naiz eta ez den zuzena gure artean dagoen lotura hori, badagoela elkartasun punto bat, eta guztiz kezkagarria da oraintxe bertan aipatu duzun guztia, eta gainera ere Julenek aurretik aipatutako hori dela espazio bat mundu guztiarentzako eskaintza kulturala egiten duen, eskaintza politikoa ez dakiz gizarteak galtzen du aukera bat, aukera hori emango dion espazio bat galtzen du. Azken finean ez eta zuri be hori da, ez dizu zuzenan eragiten, baina zuk ikusten duzun proiektu bat, leku baten bideratzen ari dena, suntzitzen ari da, zuk agian gainera pena sentitzen duzu, zuk badakizu nola bideratzen den hori, zer lan bakarren proiektu bat iztea, hain zuzen, hain auzo baten ikuspuntutik, hemen gertatuko balitz ere, pena handia sentituko genuke eta oso amorruan dira. Hala ere, proiektuarekin aurrera jarraitzeko erabateko konpromisoa azaltzen du lantaldeak, gaztetxea auzoan beharrezkoa delakoan. Gure helburu nagusia beti izango da auzoari zerbait eskaintzea, eta horretan saiatuko gara, eta jende berria erakartzen, animatzen, proiektu berriak sortzen, eta... Jendea jakin dezala hemen badaukala leku bat, eta beti, aldugunean beti izango dugula hemen, proiektuak bideratzeko, haien, ez dakite, bai bilerak egiteko, bai talde kultural bat sortzeko edo nahi den beste.